osoko esfortzoren ondoren, hemen gaude borondatez eta euskal dantzekiko dugun errespetu eta gogoz ikasi dugune erakusteko. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuegu ikusten hurbildu zareten guztiei. Eskerrak eman ere musikariei, irakaslei eta ekitaldi hau posible egin duten guztiei. Bertzalde, jakin berri dugu joan den astean Nafarroko herri bateko bestetan gure herrikide batek eraso sexista bat pairatu zuela. Horregatik, bihar Mukizu zubian 8:00 konzentrazio izango da, agertu nahi duenarentzat. Guk ere gure babesa adierazi nahi diogu, baita bere inguruari ere. Ez dugulako inongo ingurunetan horrelako erasorik onartuko. Bukatzeko, jakin ezazue sarreran ostatuan eta dantza taldeko kamiseta berriak dituzuela salgai. Ikusi eta zuen aukeratu eta erreserbatua izango duzue. Guri laguntzeko bertze modu bat baita. Eskerrik asko eta gozatu bestak. Eta oroitu, dantzatzen duen herria ez da inoiz hilko.
Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak. Hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera. Ibardinen biok benta. 3 solairutan banatuta jatetxea, supermerkatua, moda, osagarriak, lurrindegia, estetika zentroak, kirolak, albaitaritza produktuak eta burdindegia. Beran, Ibardingo lepoan, paisai zoragarria zinguraturik biok benta. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-5800-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.